Pirritx, Porrotx eta Marimototx, panpina laguntzaileak. Porrotxek idatzi du dagoeneko olentzerori bidaltzeko gutuna. Denetarik nahi du. Zerrenda luzea Porrotxena. 3 pilota, bizikleta bat, soka saltoan aritzeko 2 soka, era guztietako jostailuak, bideoak, tabletak, ordenagailuak. Zoratu altzara, Porrotx, Errieta egin dio Pirritxek. zertarako behar duzu hori guztia? Ondo pasatzeko, Pirritx, galdetzea ere, erantzun dio Porrotxek. Izan ere, Porrotx beti dabil eskatzen. Olentzerori ez bada, Amona Josefinari, Osabari edo lagunei. Dena erosi nahi du, denetik eduki. Panpina bakar bat ere ez duzu eskatu. Hoixe falta zaizu. Esan dio Pirritxek. Ez dute zer behar, zurekin jolastuko naiz eta kitxo. Erantzun dio Porrotxek. Lagunak kalera joan dira Gabonetako apaingarriak ikustera. Porrotx erakusleio guztietan gelditu da eta olentzerori eskatzeko zerrenda luzatu du nabarmen. Ikastolako lagun bat ikusi dute halako batean. Panpina dauka eskuetan. Ile gorria da, naiz eta ia hilerik ez duen. Eta beso bat eta kontrako hanka falta zaizkio. Arratsaldeon, esan dio Porrotxek. Eta bere temarekin jarraitu du segituan. zer eskatu diozu olentzerori? Ezer ere ez, erantzun dio Garazik. Harrituta dago Porrotx. Zergatik ez du panpina berri bat eskatu? Jostailuren bat nahiko duzu? Zertarako, munduko jostailurik onena daukat, erantzun dio Garazik. Etxera heldu bezain pronto, olentzeroren gutuna hartu du Porrotxek, eta idazten hasi da. Gauza gehiago eskatzen ari dela pentsatu dute besteek, erakusleioetan eta dendetan ikusitakoak. Etxeko lanak halako gogoarekin egingo bazenitu, Porrotx? Egin dio barre Pirritxek. Heldu da azkenean olentzero eguna. Hartu dituzte opariak, baina Porrotxek ezusteko galanta hartu du. Opari bakarra dauka. Guztiek pentsatu dute haserretu egingo dela, baina kontrakoa, poz-pozik dago. Batez ere, paketea zabaldu eta barrukoa ikusi duenean. Panpina bat! Esan zenuen, ez zenuela panpinarik eskatuko. Esan dio Pirritxek. Panpina baino gehiago da hau. Erantzun dio Porrotxek. Harrituta daude guztiak. Porrotxek argi esan zuen, ez zuela panpinarik eskatuko, Pirritxekin jolastuko zela. Opari pilo bat espero zituen gainera. Olentzerok bakarra ekarri dio, eta hala ere, pozik dago. Utziko aldidazu panpina pixka batean jolasteko? Eskatu dio Pirritxek. Ez da nirea, erantzun dio Porrotxek, eta armairuan gorde du. Ikastolara joan diren lehenengo egunean, panpina eraman du Porrotxek, paperean bilduta. Garazi ikusi eta ari eman dio. Beste panpinari laguntzeko dela esan dio. Zure panpina horrek laguna beharko du, esan dio Porrotxek Garaziri. Eskerrik asko, Porrotx, erantzun dio Garazik.